Egunon Izaskun Alonso, Lasalle Berrospe ikastetxeko irakaslea zea, eta gaur antolatu dezu hemen azoka txikila. Gaur lan bat izanik ez dakit ze asmokin, o nola ze helburukin etorri zate hona, goiko plazara? Hau da, gutxikikin egiten dugun edo lantzen dugun proiektu bat. Orduan berez proiektu pedagogikoak dira, gelaren barruan lantzen direnak, baina tarteka gustatzen zaigu kalera ateratzea, familiak pixka bat implikatzea, laguntzea gure lanen, eta gabonak eta gaio aprobetsatuz, pentsatu gendun, politia izango zala, postu batzuk antolatzea, eta diruaren beharra eta gaur egun hainbeste valorizatuta dagoen konsumismoa eta buelta pixka bat ematea. Eta orduan dirua ez da erabiltzen gure azokan, baizik eta da trukea. Orduan 4-5 urteko aurrek, eta gaur azokan, dendariak beraiek dira, eta badakite, hor bertan dituzten produktuak eta gauzak, dirukin ez direla lortzen, baizik eta etxetik ekarritako beste gauza manten truke, lortu dezaketen. Orduan, 6 postu daude, bakoitzean gauz desberdin bat landu da gailan, eta hori da hemen ikusten dana, orduan barazkiak, jostailuki, puinak, lorek, gaztainak ari dira erretzen, eta gero badaukagu beste postu berezia, gure bere lema dala zure laguntza gure irifarra, eta pixka bat da gure postu solidarioa. Orduan jana berezia eman ezkero, gabonetako jana, haren truke umeek oparitzen dute gelaren barrun egindako lantxo bat. Eta horrekin osatu dugu gaurko azoka txikia. Oso ekimen polita? Zorregatik, ez horregatik. Artu alditzuzu gaztainak, oso ondo bapostun naiz. Oso ekimen polita eta arrakastare ikusten da, ez? Jende barra lagundu indiu, eta pospozik gaude familia guztiekin hemen, eta pixka bat herri animatzen. Ikasku, zorionak eta eskerrik asko. Zuei di.